Bueno, parkatu, erdea zin dugu, zati, asuntua, un poco, iten zait niri gor xamarra, zati, sentitzen deiz, sentitzen dut asko. Nahi nuke ni dana euskerazin da euskeraz bakarrik. Baina askotan nire ja urte batzu baudetenik eta beti tokatu zaite erdendunak tratatzea. Hortan posibilidadia gutxi zendet euskera zeitea. Posibilidadia nire emaztiakin bai, iten dut. Eta askotan be erderaz igual, eta pasatu iten gara. Igual niri be kulpa pixkat botatzen den niri, nire kurpotzai, nire zezo. Zatik nik euskeraz ikastola ziren dira, baina askotan problema izaten ziren relebuen lan emezula. Nik ikastola joteko beti pentsatzen negun pixka jartzen euskeraz, pixkat soltatzeko. Eta baina ezin zan lan asuntuatik eta ostakulak, beti ostakulak. Baina niri gustatzuko zaititen oin be euskeraz itea, hoxe mierdala euskeraz, baina problema hori zen da. Nire ez pentsatu sentimentueatik ez. Nik erdea zindet, zatik manejatzen naizelako errezau. Eta igual un poco egoista zamar izango naiz, baina situazioak askotan obligatzen zaizu, bestela hau iteko denbora asko pasatuko ginen da. Berriz be, eskatzen dut parkatzeko erdea ziteatik eta parkatu nire hitza eskatxamarra ala, baina, bueno, alegin, hemendik aurrea alegin ingo dute hobeki jartzea.